Ongi etorriak txorienez sasoi honean programara. Arratsaldeon Zigor. Arratsaldeon Gaione. Pentsatze dut ongi izango zarela, ez? Beti bezala. Oso soik. Oso soik. Zauririk gabe. Bai. Bikain, orduan, gaurko platerarekin hasiko gara gaur, oso bukoa bere saltxan prestatuko dugu. Bueno, egia esan, Tolosako Miren Arategin izan naiz, eta hortaz baliatuz, Zigorrentakotan niretzako ainakolako bi pieza ederrekarri ditut, oso bukoa, hemen ez dago ohitura hundirik prestatzekoa. Hori izan behar nizun? Mireni esan nahizun, Miren, gustatuko litzaiek hola eta hola prestatzea ze iduritzen da, bitu, holako bi pieza, lau pieza atera zizkin egia esan, beste bik etxeraiko, baina, hori izango da gure gaurko erronka, oso bukoa prestatzen erakustea zuei, beraz, gustukoa baldin baduzue, gurekin gelditu eta ikastazue gurekin. Segia da azkenean oso bukoa, nik uste dut, entzunta ero, gehieneko lan oso bukoa ero zukaldea, gustatzen zaionoi, entzunta izango zenuten, baina gero, janda ero prestatuta ez, hemen ez dago ohitura. Ez dago ohiturerik, egia esan Asturias aldera, inguru hortara, Zamora, hortik badago, eta Portugal zer esanik ez. Eta Italia, zer esanik ez, hor bada, oso bukoa la milanesa, oso famatu den errezetari, baina tira guk gure estilora ingo deu. Eta egia esan, atzak txupatzekoa ez ezik, ezurmuina txupatzeko edo zupatzeko modukoa aterako zaigulakoan. Orduan, zein izango den prozedura? Hasiko gea gutxi gora bera haragie seiatzen, izten. Eta hortarako lehenagotik emango diogu olako igurtzialdi bat, baratxurie, motraian txikituta, gatza, onako gatz berezioneken. Gatza hau da Proventzako belarrak eta gatza nasita. Etxan indezakezue, gatza larri hartu, Proventzako olako esango dut, belar lehor batzuk hartu eta nasi bestela saltzen da. Euskal kulturan eta gastronomian eta saltzen da honako gatza hau, bertan ikendena nasi eta saltzen dut olako, ainanekoak uste du daukatela hori. Ez dakitze, azki baina, ingo deuna da, motraien txikitu, bai baratxurie eta bai gatza hau eta igurtziko diogu. Gure oso bukoari eta ingo du olioa berotzen jarri eta rirra bi aldetatik itxi, seiar esaten dena. Jarraian zingo deon, hauek atera, moztuko ditu tipule, kasu hontan garrantzitsu da medaioi modun edo moztea. Zergatik nahi deulako pixkat itxastea eta olako txigortze puntu hori edo zapore hori ere matea. Ze honeko ipe asko dauke eta, azkenen nasi barritu hor zapore batzuk. Ordu ningo ditu medaioi dietan moztu, eta hemen jarriko ditu zabal-zabal oliotan. Bien bitarte hortan, azenarioak berdin zuritu, medaioi eta moztu, nasiko diogu eta gehituko diogu jarraian. Xerez, ardo zuri bat. Bai? Beste bat baldin baduzu, beste bat, berdin dio. Patxarra. Orden alderantziz, lehenengo patxarra eta gero ardoa. Oi asko salda bat, oio salda bat nahi duzuena. Hau dena behin hor daukegunen sartuko ditu berriz oso bukoak eta eukiko ditu gutxinez 2 ordu. Hortik gora bada, hobe, 3 baldin bada, esaten den bezala, fenomeno. Tapa itxita. Honako hornigai gisa edo jarriko dizkiogu honako hilar batzuk, baino kasu honetan ingo ditu laben, bere horretan ingo ditu, gozatuko ditu. Olio pixkatekin, gatza pixko batekin, eta jarriko ditu erreteilu hortan, paperan gainen, pixkat txigortzen esan genezake. Txitxiriak ingen duen atzeko zerbait? Bai, eta azenarioa. Honako baby azenario batzuk ditu, eta bestelaz baldin bat dituzu eskura baby, bastoitxotan edo makiltxotan moztu, eta berdin balio du. Zer gehiago gehituko diogu neri hornigai gisa? Berezitasun bat, eta nik uste aspaldin, hemen erabili ez duen gailu batekin indakoa, eta da apar bat. Aparra iteko, azalore aukeratu du, baina patatakin nire bat duzu, patatakin. Ordu ningo deu, azalore 15 minutuz uretan egosi, ben egositakoan birrinduko du eta gehituko diogu gurina eta esnegaina. Gatza, intxaur muskatu pixkat nahi baldin bada edo piperbeltza, iragaziko du, oso garrantzitsue da iragaztea, naiz eta oso fine gelituko den, ez da honbeste zaik, goxkorrik eta ez denaterako, eta sartuko du honako, nola esatez da dio? Sifoi hontan. Sartuko diogu gaza karga, itxi, nasi, eta utziko dugu epeltzen. Epela sartuko diogu, baina utziko diogu pixka gehiago epeltzen. Eta gero plateraratza besterik ez da izango, hortarako hemen inda daukegun oso buko atera, birrindu. Saltza birrindu. Iragazi, loditzaile edo maizena edo bota, berriz haragio sartu, eta gero izango da alde guztitatik indeun guzti, plateraratzea. Horrek, hilarrak eta gero aparte jongo di, ero saltzan hartuko itxasu? Ez, aparte. Ikusteko ongi, ez?
Bueno, ni lanen hasiko naiz, bai? Orduan, honek 50 minutu behar ditunez, honek ere behar du bere denbora, baina, bueno, hasiko naiz hemendik. Labean sartzen oie, bai. Oso ondo. Bueno, osobukoa, esan duena, Jaionek, hemen ohitura handirik ez daukagu, baina, bueno, zuek etxean gehienok osobukoa jango duzu, ez pieza bera hori, ze azkenean osobukoa da, gure esango dugun, txankarretik ateatzen da, gemelua, hankabolak, baina ezurra eta guzti. Orduan izango zen, mosketa izango zen, harrapatuko du, hemen hankako ezurra gehi, bola, ez? Eta horre dauka berezitasuna, baina guk hemen txankarra jaten dugunean, osobukoaren pieza da, eta, bueno, hor, hemen egin izan dugu, eta itzein izan dugu Mungiako sukalki txapelketaz, agian haragi gixatuaren munduko txapelketa internazional eta famatuena, eta hor, nahi da ja, hori ustut, uda aldera izaten dela, eta lehenagotik ja, hilabatzuk lehenagotik juten di, arategi, bertako partaideak eta eskatzen arategietan, olako piezarik onenak, txankar pieza onenak, zebakizu, txankarra gero da atal ezberdinez, da hor dago bat bola olako antzeko bat, oso politia dena, horiek gordetzen juten dira, izozgailuan gorde, eta ja olako, kasuelaka daiteko modukoa daukatenean, ja txapelketara hori aurkezten dute, baina juten dira bilatzen onenak, eta egia esan, txankarra beti identifika, salda iteko izango zen modu haragi normal bat, baina haragi gixatu egiteko txankarra bikaina da. Hau da, pieza bat, goi mailako haragia, eta Jaionek esaten duena, bere denbora hartu eskero, eta emeki inezkero, zoragarri geratzen dena, eta hor, sukalki txapelketetan, 3-4 ordu izaten dituztean, poliki haragi hori iten, saltza zoragarri horrekin, eta ero garrantzitsua da, patatak, ez? Patatak jartzen izketo lano borobiak osoagan, bere hortan, saltzan bertan egosten, eta askotan, ia patata biek osoak egoten dira, bueno, ez, osoak ez, zaila izango zango oso egotea, baina, zoragarri geratzen dira baita, ez? Eta, animatu, igual, arategian ez dute izango, baina eskatu ezkero gaur egon, legunean arrandegikoekin esaten genduena. Arategian komentatu ezkero, ataratze dizute. Bai. Esatu, leheno denborakin esan ezkero. Bai, noski. Oso bukoa nahi du datorren asterako. Nik uste, zuk esan dako, txankarratea beharren, esatu gaitu, pieza hau despiezatu gabe, uste? Bai, ezurrak hartu, zerrakin hartu, eta zerrakin mosten dizute, eta listo, ez dute... Hori baino gehiago, adibidez, Mirenek santzin, zenbatekoa nahi dezu. Eta ez hori bakarrik, berak... Erakutsin zizun? Noski, bai, erakutsin dit, eta ez hori bakarrik, ez? Zenbat eta iskinera goioan esan, hemen zur muina autuetan hori askatu iten da nigo mendatzi zati hau, eta, esan, iten duen lana gora ipatzekoa da. Hau, labera, 50 minututxo. 200 gradutan, goitik eta beitik. Probatu oso bukoa. Benetan, ze azkenean muina aipatu du, eta muinak ez dauko goitxuraik hori jateko ere ez da ere hemen, baina zenbat eta zenbat errezeta daude muinarekin. Nik berezina gogoratzen dudana, duda daukat, Andramarikoa ero Martin Berasategikoa, ez da inorena da. Baina, barkatu moztea, muina garuna edo muina ezur muina? Ezur muina, tuetano. Ezur muinakin egiten zen sopantzeko bat, eta zen bieirakin, onjoekin, eta ezur muinakin. Eta gero beste bat, ohikoagoa dana da, azpizuna, solomilloa prantxan eroin da, eta bieira, ezur muin pusketa xerra bat gainean jarri, eta grillean hartu eta urtu bezala egiten da. Eta moten dio, zapore bat, eta krematxua da, eta ez dago, hemen egin zan, oitxuraik ez daukago, baina txakurrak eta hori hor bilatzen ibiltzen dira, eta txakurrak zerbait jakiko dute zur kontutan, eta beraiek hori bilatzen baute. Indar asko ematen duen eta energia ematen duenan, hori beti entzun izan da, eta azkenean, bere kaloriak eta badeitu, baina nutrizionalki ere potentea da. Hoxe gaiet. Ez daukago, salda on baten garrantzitsua ezur pusketa on batzuk sartzen. Guztiz, hemen. Kontrailu. Bai, barrura, eman egurra. Eta zapaldu. Eta, zuek galdezka gongo zarete, eta non da, Miren arategia, Tolosako Nafarroa etorbidean dago, betidanik horre onda, hori bai, gaur egun, edo orain momentu honetan, tokiz, ondo-ondoan aldatu dira handitzea aldera. Gertutik ezagutu nahi duzuela, ona bideoa. Tolosako zezen plazatik oso gertu dizdira berezia duen Miren arategia dago, guztiz eguneratua eta berrikuntza ugarirekin. Bertan da Miren eta ea zer kontatzen digun.
Kaixo, Miren. Kaixo, egunon. Berdin. Bueno, lokal berria, ordutegi berria, eskaintza berria, baina betiko Miren, ezta? Betikoa. Naiz eta aldatu lekuz, betiko Miren. Noiztik zaudete, hemen gutxi gora bera? Bueno, hemen urte bete egin behar dugu, baina aurretikan beste 22 urte nire karrizeri txikin. Eta nola izan da aldaketa hau edo pausu emate hau? Hombre, oso txikia zen, da jendeen eskaera eta ere hurbildin egin duen. Eta topatu zitzaigun garaien leku eder bat, animatu ginen. Lantaldea ere, ugarigoa da? Bai, batzuk gehiago, bai. Metro gehiago daret, orduan lan gehiago ere bai. Eta bezeroan harrera, zer nolakoa izan da? Oso ona. Batez ere ordutegi aldetik eta aldakuntza aldetikan ere bai. Bueno, aldaketak eta eguneratze prozesu bat ere bai, ezta? Bai, haundia. Gertutik ezagutu dezakegu? Bai, noski, hoxe baiet, pasa lasai. Bueno, Miren, zure arategin sartu eta lehenengo planoan begibistan olako eskaparatea aurkitu dezakegu. Eta gehiago ere bai, nongo produktuen lehenesten duzue gehien? Saiatzen gea alden guztia hemen inguruko produktokin ibiltzea. Eta lehen gaia bintzat nik garrantzitsua handia ematen diet, betire gertutasuna, konfiantza gehiago ematen dizu, eta gero nabarik iten da baita, hori dena, Bai, haragikin eta baita honako sukaldeko produktukin, ezta? Bai, porque azken finen lehendabizi produktu honak inasi berdezu lanen, gero gauzak ondo ateratzeko, hoxe da. Eta bitan zatitzen da zuen arategia, orduan? Bai, bat esango genduke sukalde aldetikan, esneki aldekin, eta gero ja janari prestatu ere, bai noski, eta gero aparte haragia. Zautu zen duen zuk, Sarra? Bai, noski, antxe biltzen ziren. Hola, pospoloka jan bezala. Bai, horren besteko alde zuen. Bai, ea. Garai bateko onako arategi bezalakoa zen, lehengoa, baina ezberdintasun zen lantaldea handi ez zela. Oain areta handigoa da. Baina hori zen, ez? Baina hori izatean, zetan eskura daukazu. Bai, zen, hori katelana bezala. Hori, Tolosa Javi Rivero ama tabernakoa, pero, sukaldeango gaude, holan. Batek ara iten duenen, bestea behara iten du, eta holan, dana eskura edatzen zaizu. Eta hori, sukaldari asko esate dute, batzutan sukaldea handia ez da ona. Gehiago garbitzeko, baina gero kilometro pilatik dituzu, eta tamaina. Bai, eta zenbat sartzen zen, hori zen, harrigarren alene hori zen. Arategi txiki, baina zenbateko lantaldea, mugimendu handi izaten zen. Ba, hola. Oso ondo. Lanak, bai, gure honako gatza eta baratxuri pasta edo orea inda daukegu, olio pikin bat gehitu diogu marruskadura horri laguntzeko eta gero, esan bezala, pasta gelditzeko. Hemen, ura irakiten eta gure azalorea sartuko deu, dagozkion 5 minutuko egoskietaldi emateko zeren eta gero epelan nahi du sartzeko honako sifoian, orduan. Lore txikik atera. Eiten dugunean zerbait sifoian sartzeko ondo egosita komeni da jutea, ondo egosita eta ero ondo iragazita kontutan izan da hemen tutua oso fina dela ateratzeko. Eta kasu honetan, jaionek hemen ingo duna esnegainarekin ingo dugu. Baina bakizu ez, sifoia erabiltzeko 3 osagai daude. Nahi dut esan, 3 gauzakin egin alda zerbait apar bat sifoian. Osagai nagusia, nahi duzuena, eta gero arrotzeko ero esnegaina, ero gelatina xaflak, ero arrautza zuringoak. Hoiekin, hau bera esnegainakin beharrean, inalko genuke gero nahaztu arrautza zuringoekin, eta berdin, apar bat aterako litzai guke. Ero, hau bera, birrindu, gero gelatina xaflak bota, eta berdin, gero sifoian sartu, eta gorputza. Hori bai, beroa izatera, ez da hotza, sifoian zerbait hotza sartzen dugunean moduan kriston gorputza, ez da geratzen horren besterako. Berua beti haizea izaten du, baina pixkanaka erortzen juten dira, eta ez dut horrelako volumenik hartzen. Egun eguna, kasu ondan hori, haizea sartzea, eta zerbait haizetzua eta krematxua eta geratzen den zerbait. Beste testurat. Bai. Bueno, hemen, esan dakoa, gure pasta edo ore hau zabalduko deu. Txukuni nahi duzuena? Bueno, pazientziekin, baina atzaparrakin.
Hau probatuta gero, hau honen zaporea ezurmuineraino sartzen zaizu jain. Uxu baietz. Eta gainea gelditzen da hiltzatuta beterako. Betiko, hori da esaten da, hori maite mindu da, ezurmuineraino maite mindu da. Eta hori da esaten dena, ez betiko geratu zaizula, ero istripu bat izan da, beldurra sartu zaizu, ezurmuineraino, hotzakin. Hori bai da hotza, eguraldi hotzakin da, gorputzean sartzen zaizunean hori ezurretaraino sartu zaizu hotza. Eta non da termometro hori ezurretaraino sartu zaizola seinale hori, berotzen ez da nien gorputza zertako. Hortzak azkaka azteie bai. Hori jada gehiagizkoa. Eta nien ez da berotzen. Bitu, hor oso ona da klasiko ondioa salda bero bat. Baina bitu, guk Japonen ikusi gendun, Japonian han neguako horra dira, eta han ohitura daukate, batez ere neguan, korputzari buelta emateko, etxe guztitan, bainu bero bat hartzeko. Eta hori hemen Silvanak esan du, bainu bero bat, bainera daukazuenok, benetan, bainu bero bat bezalakorik, berotzeko ez dago ezer. Ez dago ezer, nik hiltzatzutan nire gogoan bakusen daukadan, jaiona. Hor, Mont Blanceko ultratraila, hau Mont Blanc mendiari buelta ematen nik hor 2010an 3. egin nuen, eta goratzen naiz, heldu nitzela denak eman da, baina gaueko 9 ero izan, fresko iten zuen, eta hor iten da, lehenak iristen dienean, itxoinin behar da, segero iten dizute doping kontrola. Claro, nik eneukan, han familia ordu hortan, ume txikikin etxera juntzan bikotea, eta nik geratu nintzen han itxoiten, eta inor gabe, txaketa olako fin bat garinetik jarri nuen, eta izostuta geratu nintzen zen. 2 ordu ero ginen gero, odolatera, ez da gizzer, medio sinatu behar ziren gauzak, etxera ero alokatu gendun apartamendura jun orduko, 2 ordu. Era bat izostuta ez, ibiltzeko gaien nintzela. Eta lehenko gauza nuena da, bainera bete urberoakin sartu, eta araiz, nela da, 3 urtekin, niri holan buruan ikan, lasai daita, nizan duko zaitu. Eta hori daukat buruan hiltzatuta, zurra ez da, hor barruan geratu zait, alaba, ze itxura, ze lastima eman nion, gaixuan eri... Eta guain galdera, hiltzatuta oroitzapenean errealitate delako, gaur egun zaintzen zaitu. Gaur egun gauzak aldatu, gero kontatu diate hemen lantaldean badaude, gu orain gauden fase hortatik pasadan jendia badago eta berriro antza bueltatzen dira guri hola maitatzen, baina hoi nehala bat da hori, ez da izu? Eskolara beraien bila junda ezin zara 200 metro baino gutxiagora hurbildu. Osa, nola ez da, orden de alejamiento. Ja, lotxatu eta lehen beti besotara botatzen ditu eta kuadriak ez etorri, gero agertu, baina ni jungo nahizu gana, itxoidazu, ez dakinun kotxeekin da. Eta hola, da igual kuadriak egin ikuste dituzu, eta kaixo eraitz eta alde mendik? Alde mendik, zen lotza. Bai, da gaina sartuta gauza, zene kuadriako zu idolotxa eta niz, txurien ikuste omen dute eta, bueno, bai, honi, aida, beste pixkat utziko diogu, bien bitarten ikusten duzu, Azken finen, hau ze pasatzen den, horrela, zabal jarri eta itxatxingo dela, eta horrek emango dio, beltzatze puntxu bat, edo kruskari puntxu bat, bai. Eta gero saltza eta beti ematen dira beste indar bat, eta kolore bat, eta... Bera, badakizu zein dezakezun zure seme alabakin, izugarrizko sukaldari ona zala, profesionala zala, baina bitu, kroketa olako, ontzitxo batekin edazaldu zatez, pasa, miren arategitik, zeren eta espezialistak die batipat kroketak iten, beraien indargunea, sukaldea. Egi esan, sukaldari garrantzia handi eman diote eta bertan daukie, sukaldari bat. Sukalde bat daukie. Eta hori, espezializatu die kroketatan. Eta bestela ikustazue zer nolako erakusleioa dagoen bertan. Miren, prestatutako janarin arten esan genezake zatirik handina edo kroketak edatzeuela, ez da? Bai, etxeko erreginak kroketak die, baina mota askotako bai. Hasi egin ginen 3 mota, eginez. Urdai azpikonak, bakailonak eta ontxonak. Baina gorko egunen 12-14 mota badazkego. Eta egu herri behi da, ustez, baten bat berri ere sortu duzela, sortzekotan zaudetela, Bai, egu berri behi datuta, joanak asmoa daukagu sartzeko,
hasi gara pixka probatzen, asko gustatu da goza bat izan du da baita, baina, bueno, denetik pixkat. Eta gero adibidez, piper betek edo saltxa edo onako zetarako ere tresneria apartekoa daukezu hau dena eramangarri izateko, etxean kontserbatzeko jarrita zaudete. Bai, beti saiatzen gea seriadora batekin ondo jartzen, etxe eraman eta egun batzuk ondo irauteko ere, bai. Izango litzake olako batean. Eta hor adibidez hori esandakoa, ez? Bere atmosfera egokin dago. Bai. Gero, ontatik apart ikusten du gozogintzarako edo tarte bat edo baduzuela hor, gazta tarta, arroz esnea... Bai. Denatatik, eta beste bitxikeri bat hortik ikusietena izan da, oilasko donutxak. Etorri, beste gauza bat ere bai. Oilasko donutxak. Bai. Eta berezitasuna? Hori, Euskal Herriko hamburguesa. A ber, nigo gertutik ikusi nahi nuke. Ze ote den hau, behitu. Gure 3 kolorek, ez? Bai, noski, oida. Eta zertaz osatuta da? Haragia, espinaka eta patataz egina hamburguesa. Eta hori plantxan, buelta eta buelta. Eta arrakasta izaten ari da? Haundia. Eta honetaz gain zerek esango zenuke dugula olako arrakasta. Adibidez hemen ikusten ditu betiko txerriankak, txerri belarrik. Hombre, guk leheno ez genuen txerriakin bate lan egiten. Eta guain, hasi gea, lehesmezen txerriakin lan egiten, eta txerria erabiltzen dut dana. Porque hauek, jendeak ez daki etxen preparatzen esan. Normalki, edo ez da azten hoi preparatzen. Eta orduan, res jartzen diegu eta jende oso guztua dago. Eta baita ere, zenka. Bai, zerba horri mami betea kasu hontan? Betea, bai. Zertaz? Urdaiazpiko eta jamondei eta gaztakin barkatu. Bueno, hemen ikusten da pixkat orokorren aragie oinarri dela, baina horretaz gain barazkilalentzako ere prestatuta zaudete? Bai, noski, bai. Beti, izakeu momentu hontan, kitxea barazkina. Arrozak. Eta arrozak ere bai. Pasta. Bai. Eta gero glutenik gabekoak ere bai, zeliakoentzat ere baduzu olako aparteko sail bat. Hamburguesak, bai, oilaskoak eta bai araginak glutenik gabe dira, baita. Bale, hori, bueno, labekoa hortzen dao. Ontxe, buelta batzuk eman dizio, komeni da labekuai, buelta batzuk ematea, Hori da. Eta hemen ikusten duzuen bezala hau da, ideia hau da. Kolorea ematea. Urruskatzea. Oso ondo. Oain, botako dizkegu azenarioak. Bai. Monika kejatzen, me katxi la leche, no? Zein darretan dugu zugu jarrita bat. Txea. Ez aitxoela, guzti, Monika? Londresen zauzela emoten dago. Welcome to Londres. Tak. Petxo, nik ez da hiperdina da meia, jaione, nik... Oaino beto de Monika. Pum! Bueno, hau, ez da gizun nintzako, eta hau, ez da, txorinen behin baino gehioten esan dugu, baina garai batetako lapiko askarrak, eta hori, hainbat liburu, antzinako errezeta liburuetan zan, tapa jartzea eta jartzen zan tapa pixuarekin gainean. Orduan horrekin lortzen zan, presio pixka teitea, baina zan, nik ez da izan bateko hermetikoak izango zen garai batetako tapak, baina zan tapa jarri, eta gero pixua gainean jarri behar zitzaion. Da, esaten zuen, o gatza, o adrillu batzuk edo dana dako. Eta horrekin lortzen zan, gauzak lehenago kozinatzea. Patxarra! Patxarrakine lehenago kozinatzea gauze asko. Bere hortan. Xerez ardoa. Honi be... Ez, gaineko mirenek abertze esango duen. Txotxaulan utzikot. Bueno, esatera ni joana, jaione, ez dakit horrek ezurmurineraino sartutakoa. Ni daukat bizikletan behin golpe bat hartu nuen, ez hau intzen, serio, bizikletan erori nintzen, da hemen belaune aldean hartu nuen golpeat. Eta hain susto bat, zerbait gertatzen dena, ez dakit, okorrikan bihurdura batero, hor ematen dit mina, ez dakit hori geratu da horko nervioetan hiltzatuta, eta kotxeakin, nahi gabe iguale hartu da pixka juten zailo ipurdi ero bizikletakin ero, hor min ematik.
Eta ez da zer ikusi daukan honekin, en serio? Hori medikuri galdetu beharreko zeo zer izango da, baina gauze bat da fisikoa eta beste gauz bada guain arte haitu gana esaten ez zurmuñeraino sartze hori sentimentu kontuk eta hori da, ez, baina, bueno, mira, hor gaina maite minare zurretaino sartzen dena edo, bada, bueno, suposatzen da bizitzan behin-behintzat maite mintzen garela, ez? Beste batzutan agian gehiagotan ere, bai, baina lehen izaten zen olako bizitza guztirako matrimonioa, tapetiko maite minduta, eta hori pixkat ez, da holan, gure sarrak eta ez dute, hor betiko maite minduta da. Bueno, horre ongo ziren, batzuk, betiko, baina garai batetan, jentia, elkarrekin, bizitzera, nola esango nukenik, derrigortuta ere goten ziren, eta gaur egon esaten da, ez? Gaur egon, ze erraz banatzen dan jendia, eta hori batzuk esate dute bai, ez? Gaztia gaur egun ez duzu ezer aguantatzen, bueno, niko nire teoria... Gaixotasunak agian soluziorik ez dauka, baina aldameneakoarekin gustora ez basaude. Eta hor, erakin ezetako ongoza bizitzen, sufrimendu baten ero. Ni gaur teoria propio bat dauket emakumezko ikuspuntutik. Ez dakizuek, empatizatuko duzuen, edo zer idurituko zaizuen, baina egia da garai baten edo gehiago aguantatzen zela, azken finean, esan genezake autonomi falta batengatik. Bai, karo, gizona lan itxezuen, emakumeak ez zuen lan egiten, esate zuen, da ni nora jongo nahi zoi. Horregatik, askotan izaten zen, garai hauetan biziko banintz, edo garai hauetan izan banu, aukera hau, edo... Hori, jende nauzi askori, entzun dio, igual ez, gero, nik ezautzen dut, emakume, 70 urtekin banatu zala, eta esatu, nik hau lehen nagoin banuen, ama, eta, zengo, gaur egun horrek soluzio doka, norbait egin guztua zaude, bikotea biak egiten duten lan, orduan, ondo izan, eta hori bai aldala mesedez ondo konpondu bikote horiarekin, hor askotan ze kuadro ikuste ditugun, da galtzen ateatzen denean, txikik izaten dien normale. Txiki baldin badaude behintzat. Txikik goten badia tartean, bai. Bueno, errezetara. Hemen, osobukoa sartu du, litro eskas, salda gehitu diogu, gero joango gehiago betetzen, eta esan bezala, 3 ordu behintzat, nik emango nizkioke, gozo-gozo duteko. Alik eta gutxien mutu, zu ere ertainan, zeren eta ez deun nahi, horko ezur muin hori edotuetan horrek aldeitia. Ez hasi, bueltaka, ez, hortxe, goxo. Bai? Eta gure honako azalorea iten ari da, ingo dugu aparra iteko edo beste 3 minututxo falta zaizkio, eta zer hori da, labekoa ere doi-doi, belexe izango dugu, orduan gelitzen zaiguna da, miren bere osotasunen ezagutzea. Iepa! Lasai, WhatsAppeko eskara bada hori eta... Beraz, WhatsAppez eskatzea da, Bai, noski. Eta zer izan daiteke, aradia bere horretan, prestatutakoa... Norbeak nahi duena. Jende asko dau, lanetik atera ondorenen, gero eskaera egiten du WhatsApp bidez, eta etortzeako prestatuta egitzen du. Orduan izaten da hartu eta joan egiten dire. Eta adibidez, kuadrilla batek, deituta, aizu miren, amabintzako saieskien erreta. Nik beti izaten diet, galdera asko egiten diteula, ozertako, zematentzako eta guzti, porque adibidez, kostilla eder bat mozteko jakin behar deu, olabeako dan, parrillako dan, plantxako dan, eta orduan, esaten dut, gu jakiten duzuek, nola egiten duzuen, eta guzti. Baina oso interesgarri izaten da, mozteko garaiako jakitea. Hau da, bezeron olako eskaerata bakarrik ez, baizik eta beraien gustutara ere gerturatu zatela. Bai, aldala saiatzen ga, ez beti, ez dugu lortzen hori, baina normalen saiatzen gea ala egiten. Eta guen txerrin espezializatzen asizate edo ez, hori da zuen bidea. Oain arte lan indeu txekorraken bakarrikan, eta txerria oain hasi geagu geukintzen, eta bea elaboratzen, bai txoixo, txistorra, saltxitxoia, xolomoa etxen kuratutakoa, eta gero egiten deuna da baita ere txerri horren izterrakin jamondei horra egiten deu. Dauketela bakarra, gehi ez dauket ez zerre. Hau da, urdaiazpiko egosie bertako etxekoa? Bai, txerriki... Naturala? Txerriki berdinakin, bai, noski. Hemen aldarrikapena baino gehiago, bida, lehenengo pertsonatik esango nuke, eta estatutan alako honako xolomo hau,
garai baten iten bezalakoa dela, baserrin iten bezalakoa, ondutakoa, eta benetan hasi berrik izateko txerrikikin oso lortuta dau, bai ezetasuna, bai pipergorrin puntua eta gatza, ez? Gatza, bai, oso importantea da baita, bai. Garrantzia handia ematen dio horrei, bai, lehentasuna horrei eta gaiei bai, Bai, nik esango nizuke horrekin berakin haurtzarora eraman nazela, beraz, eskerrik asko bihotz-bihotzez. Oso ondo, eskertzen da. Eta zoriona benetan lan paregabea, itxena izatena. Eskerrik asko. Bueno, punto eta beratu da, Gustatu zait. Aizu, euskal hamburguesak irrintzita guzi, bueno, ze horrik, hoi jandakoan irrintzi botako ez du. Hobenik irrintzirik ez botatea. Bueno, baino, jan. Hori bai. Txura errauka, benetan. Bueno, da, guk hemen lanak aurreratu ditu eta gure oso bukoa, dagoeneko ezurretik bere izitzen da. Horrez esan nahi du? Puntu-puntun da, hola. Honako aparra huin bitarten beste azkeneko minututxoak emango dizkigu eta jarraian aterako deu, birrinduko deu, iragaziko deu, saltxa lodituko deu honako loditzaile honekin eta gure beste hornigaiare ere inda dau. Bai honako hilarra, gogorra dau, esan nahi nizuke txigortuta dau, eta baby azenarioak ere inda daude. Beraz, oain urrengo pausu izango da aparraitia. Hortarako zer daukagun hemen azalorea, dagoeneko egosita. Hemen ura, bota gabe, beraz honekin jolasten joango ga, eta gero zer dauzkegun oinarrizkoak dien esnekik, bai gurina eta bai esne gaina ere, eta bestela esnea. Pasako zen irak emesedez? Bai. Eta ikusiko duzuen bezala, Kaiku kilometro zero produktuak ekoizpen arduratsukoak dira. Eta zer da kilometro zero ekoizpen arduratsua filosofia bada? Esnea biltzen denetik gure etxetaraino iristen den arteko prozesu osoaren zaintza. Horretarako ezinbestekoa den baserrien eta produkzio plantaren arteko hurbiltasuna dugu, non honek esnearen freskotasuna eta kalitate gorena bermatzen duen, baimentzen duen. Ez hori bakarrik, animaliaren ongizatea ere ezinbestekoa da eta honetarako euren konforta eta elikadura 100% naturala ezinbestekoa da. Horretarako Kaiku kooperatibako ekoizle guztia txiki zein handi, denak berdin dira. Eta filosofiaren oinarri guzti hauek batuta egunero ditugu gure eskura, esnekirik onena Kaiku kilometro zero produkzio arduratsua. Eta esan dakoa, nahi duzuena, esne gaina edo esnea, baldin eta zenbateko koipea edo, lehenengo ni honekin hasiko nahi. Bale, oso ondo. Beraz, eta gaur ez dugu beldurrik koipeari. Neurria. Dena beti, jaione, guk hemen dana neurria da kontua. Hombre, dana ez dio botako, baina, puntua beti ona eta osasuntxua. Batetik. Eta hau gero, segun ze musika jartzen digun gerolako abesti romantiko bat jartzen bai dugu. Maitasuna abesti. Platerari esan nahi? Bai, jateko garaian, hori garrantzitsua da, jatetxetan bitu. Jatetxetan be horrekin kontua ze musika jarri eta segun nor datorren eta ze situazio eta... Hori ezinbestekoa da, eta zure segun eta edo baldin eta ze momentu daukezun ligotekoa edo zure maitasun hori ezagutzen hastekoa, horre musika ezinbestekoa da, ez da? Horre, nor zan, pelikula oso nazan da, Jack Nicholsonean. Zeukana, ez da, oso, bera Jack Nicholson zan, oso pertsona berezia zana. Bai, gogoratzen. Era eror emakume bat ezotu, kamarera zala, eta... Horze desberdina zeuzkan, eta izenburu hori zan, hau bidairako, hau izotza apurtzeko, eta... Bai, hola, antolatuta zeon. Antolatuta. Ona. Bai, baina, ez zekiten, hori pelikula ez da inoizkoa da, jaurteatzu bai, horrek pelikula horre, bai. Amarkada ere izango nuke. Bai, ezin hobeo, zan pelikula mejor imposible berderatuta, erolanda, zan hori, tipoa oso maniatikoa zala. Baina, betu, horiek, egon gazien betu jakinek 2019an Usurbilen antolatu zituen UEUkin batera, holako hitzaldi batzuk, eta zan, esatezuena, maitasuna politika dela. Eta badauka hortik, hor pixkat, maitasuna politikatik badauka holan. Negoziaketan aldetik? Negoziaketak, eta gauza batzuk saldu, eskaini ez dakizu, hauteskundetarako haunik
etxeko lan guztiak ite ditut, eta ez da izer. Aurretiko promesak. Bai, promesak. Nik uste dut politikarekin zekusia Ez, hemendik esate digute ez dijoala hortik. Nik uste itzaldi hortara joan marko dula ez baino daola YouTubeen ikusgai, entzungai, eta sartu beharra gara. 87koa da pelikula? Ostra, hain da askartoa denbora? Osa, kaseteak ziren, alez. Baino. Zartzen nahi gala zigor. Bai. Bueno, baina hor egia da, Lore Agirrek jakineko zuzendariak VHS, vale. Bueno, entzun eta hau behitu. Maitasuna ez da maitasun erromantiko horrek saltzen digun hori. Txispaso bat, norbait pasatzen ikusi eta enamoratu zara zentesima batean. Eta hori bizitza osorako izango da. Izango da, gainera, pasioz josia. Hori kontsumitzen dugu, jakinda gezurra dela, baina gustatzen zaigu hor islatzea. Ze gauza. Baina holan ez da. Ero holan ez da izaten. Ero saiatzen gara holan izaten. Baita, ez? Ero burrukatzen dugu holan izateko. Eta betirako holan izatea. Bueno, esan dakoa, YouTubeen ikusgai dau, entzungai dau, eta gozatzeko aukera daukegu edo ilustratzeko aukera. Bueno, hor gero esatezuna benetan da, maitasuna, politikoa da, ideologia bat delako. Eta bizikera eta bizileku eredu jakin batzuk eraikitzen dituelako. Maitasuna ulertzeko dugun moduak gizarte harreman eta gizarte antolamendu jakin batzuk eratzen ditu. Eta horiek berekin dituzte botere harremanak eta menderakuntza moduak. Harremanen arkitektura horrek guztiak bere hirigintza eta bere arkitektura du. Arrapasak txiribiton. Bai. Hala izango. Arrazoia dauka. Bai, era. Baina baita da politika bestaldekoa baita, Asko, promesa asko, eta gero... Bueno, oire, etxe guztietan ez da berdin izango, Etxe guztietan ez da. Etxe eskerrak. Ez. Eta badena bezala, politiko guztik leku guztietan ez dira berdinak izango. Zeu saia daukan honek, Mari Ezkurrena, mesedez. Eta ikusi ez zurren gandik nola bereizten den, Bitu. Hori dago. Nik uste dut, hau hartuta sifoian sartu ezkero, horren xamurra hau aparraterako zela. Esne gain apur bat gehituta, adibidez? Ero, arrautza zuringoa. Baita ere. Zergatik ez, gaur behintzat sifoian sartuko duna azalore krema da. Hemen daukegu ikusi duzuen bezala esne gaina, gurina, urpiskat, birrindu eta barrura dijoa. Iragazita. Iragazita dago. Beraz, sartuko diogu, honako karga hemen barruan dago, sartu itxi, ongi nasiko deu eta gero botako diogu ondan. Bien bitarte hortan ere bai egingo duen, hau birrindu, iragazi eta plateraratzea besteik zaigu falta eta pixkat sukaldea garbitza. Beraz, itxaron 2 minututxo zuek eta gu segundu baten bueltan gara. Bueno, sukaldea jasota eta lanak aurreratuta. Alde batetik hornigaiak, apaingarri gisa ere ernamoin batzu ditu, zigorrek tipulina moztuko dit. Txiki, bai, mesedez. Eta, saltza esan bezala, ingo deuna da iragazi. Ahalik eta finenen gelditzeko. Eta, nahi bintzat saltza sendua gehiago gustatzen zait, ez dakit zuen zeren aldekoak izango zaten. Zigor? Segun zertarako, zeinentzat. Hombre, gorputz pixka bat izan behar du saltza batek. Nahi du izan gutxino, bero toki batzuta juten zara, eta saltza lodik ikusten dituzu, baina hori, berau, egia da, loitzeko bi aukera dauzkagu, hau murrizten utzi eskero zutan hor, emeki, eta lurrunketaz, eta bestela, beste aukera bada, almidoin bat, edo olako hartu almidoi bat erabilita. Gaur izango den kasue. Bai. Gaina, oain gaur egun badaude olako loditzaile batzuk patata almidoia, eta beste hain bat gauza izaten ditu, eta esan ez daukezo gure beratzen ibili barrik, nahiko azkarrak dira. Hau osobukoa bakizu nola egin altzan. Martinez ateginen lanien hon ginean, egiten zan, bustana. Gai. Txal bustana labean egiten zan. Eta hor jartzen zan, ez da, 160-150 gradutan, eta 6 ordu zeroan emeki irakiten juten zan, eta juten zan gainean nolako pelikula karamelatu bat egiten. Eta hori gero atera, gaur egin dugun moduan, birrindu saltza, eta berriro labean sartzen zan. Eta ateatzen zan nolako, egia da bustanak eta gelatina badukala, osobukoak ere baduka, Baina ateatzen zan krematxun lodi eta bera bakarri loditzen zan, ez genion ezer botatzen. Eta oso goxua eratzen zan, eta hori zan 2.0. Baina hau berau ere nahi izan eskero labean eiteko aukera badaukazua. Eta labean normalen ez da egiten da,
itxazi azpitik. Ez da itxasten, baina bai, saltza guztiak olan gorputza izan behar dute. Aukeran, Eta gainean geratu behar zaio, hori, ez, olako gauzak, saltzako kontuak eta bardin zait, txalma zail batzuk, ero bustana saltza gainean gatu, ez da botatzea gainean ordana eroriten dela. Geratu inbarra itxatzita, hor, gainean. eta best, dizirarire utxik, Bai. Bueno, hemen. Eta saltza kontuak itzein da, beti, ogia guztitzeko. Ogia dela txarra esaten dute, baina ez. Zerekin atatzen dugun ogi hori, normali. Hori betikoa, ez? Ondokoa batzutan izaten da. Baina hori, beti zenbat aldizaten, ez? Ogia fama txarra daukala, fama txarra, bueno, segun ogia zerekin jaten duzuen, ez? Segundu txiki bat, honek hemen neurgailu badauke, listo, nahiko. Bai, litro erdikoa izango dago, ez? Bai, oneraino da, orduan, hemen, hau murrizten, bai. Honi, sandakoa bada espada berriz, bale, listo. Itxiko deu, eta gure karga, esan bezala. Eta olako bat erosten baduzu, ematen badizu olako bat erostearren, gero erabili aldozue, gustatzen bazaizue txantilli krema esne gaina arrotua, honekin inbar duzuena hor bakarri sartu da, esne gaina eta azukrea. Vainilla pixka nahi izan ezkero, sartzen diozu eta listo. Gero olako karga bat, eta bueno, gero marrubiak eta etorriko dira, eta oso marrubizaldeak eta baldin bazarete, esne gain on batekin. Kontu izan, iazko turroirik hortik baldin baduzu oaindik, turroi horri erantzi esne gaina urtu kazo batean, sartu hemen, eta kopa batean ataratzen duzue, eta olako turroi apar zoragarri bat iten duzue, eta hau, bueno, lehengoetakoak, nigoratzen naiz, asizienetakoa izan zen, Ferran Adria izan zen, buikin, eta buik izan zuen sasoi batean, ez da egitzen bat, apar ezberdin ateratzen zituena, hotzak, beroak, gaziak, gozoak, zepeti identifikatzen dugu normalien aparrak gozoarekin, baina buikin, nigoratzen antxoan eta zegoen, eta garai hartan izan zen, bueno, gaur egun igual entzutea, antxoa apar bat normalagoa da, patata pure apar bat, ez? Eta hor egon zen, berzio bat patata tortillan egiten zuten aberaiek, eta zan patata tortillan apar hori zen, hoxe egiten zuten, arrautza gordina, gorringoa jartzen zuten, gero patata apar bat zeraman, eta bueno, gaur egun nik uste dut, olako gauzak normalagoak egiten zaizkiu, ja etxean jendeak olakoak egiten ditu, baina, bueno, orduan izan zen zerbait oso berritzailea. Berritzailea, ez da? Bueno, listo, plateraratzeko ordu iritsi zaigu. Oso bukoa. Venga, arri horria, ondina zenentzako. Arri horria. Gura izerdia, hori zin da puskatu. Venga, arri horria. Arri horria. Ondian itzako. Bueno, tamaina bila bati pusketa bat atein zaiola, baina berdina da. Ez, zureak ez zurrondi dauke. Baina, bueno, txupatzeko ere, alaxe. Hemen. Truko txiki bat, bada espada. Honek lehenengoan beti auspez jarri. Hor. Txaka. Eta esan dako, hau ez da, esne gainan, lehen esan dizuana, esne gainakin iten mauzue, esne gainakin gorputza eta atatzen dut, honek, pixka bat, baina beti erortzera botatzen da, zeratik berua dagoelako, Bai, eta guain ere bai, Bai. Nik hortxe. Iebala. Bai. Eta hau, askar. Puntako bat, Hemen testura ezberdinak, aparra, txigortuta. Eta zenario ezberdinak. Hau ez da, okiskalita. Hau, gurea da. Kolorea horrela zan, Garai bateko azenarioa ekarri deu, eta hori ere etxen indezakezue. Bai. Hor. Marizkurrena. Ernamon batzuk. Ipuntu zero. Eta kontuz. Ogi hori bustitzeko saltza. Hemen falta da hori, Danbore horako, Hemen falta dena da. Redoble zambor, esaten da. Oan behar deuna da denbora eta pazientzia hau dena tripara sartzeko.
Bueno, eskerrik asko Miren, hemen muxo handi bat, eta bueno, gurekin egon zaten guztiri, ere bai? Oain, maira guaz. Enuk esango betxo. Gaina esango bat, azalorea, betxo, aparra oso ondo gehatzen da honekin. Bati bat dultze puntxu txiki hori ematen dio lako. Neutroa, baina dultze puntxu txikiak. Erra. Nik hemen uste garrantzitsua da, baitasunezko zinauta da. Bueno, eta horren lekuko da gaurko su hori, Ezkenean, harreman batetan guk sukaldean kozinatzeko erabiltzen du maitasun hori, neita nahi ezko. Amen. Sua. Amen. Hori da, su hor da ni hemen. Ez bada distantzia, kieto. Eta oso bukoa tartean. Eta oso bukoa, benetan, oso ona da. Oso osua, xamurra, eta hau janez, agurtuko duguk saio ez da gaiona. Honekin, gaurkoz nikua. Baina, bihar gehiago, kontu izan, hemen izango gara eta bueltan. Bien bitartean txintxoak izan, muxo handi bat, eta izan unsa. Agur.